Aupa, Joseba, Jon bastante naz, hemen Zornotzan gaude, Ibarra baserrian, ja ezagutzen nauzue, eta gaur erakutsiko dizuet kalabazinak eta errukula eta borraja loreak. Hemen ikusten duzu moduen kuiatxoa dekoz landatuta. Landare bakoitzetik 3 produktuak ateratzen doguz, kuiatxu edo kalabazin normala, kuiatxoen lorea eta baita kalabazin behibina. Oin kalabazina normala edo kuiatxo normala edo arrunta erakutsiko dizuet. Hau tamain ertainekoa izango zen, frijitzeko edo plantxan jateko ideala da. Hartzeko pedunkulotik hartu eta klak. Manga luzea eraman behar da, hostoak pintxoa dekota. Otsailan landuta, apirilako gehi hasi ginen batzen. Gabien manta termikoa jartzen dugu, hotza ez eukiteko, baita ureztatzeko asuntoa, kontrol handia izan behar da, asko ureztatzen badozu, fruituak gatzen direlako eta landa asko garatzen da eta ezin dozu ezer batu. Loreak hemen ikusten dugun moduan, itxita dau, saltzegrakoan forma hau eukin behar da, eta hau, lore hau ja zabalik dau eta ezin litzateke saldu. Hauek normalien jatetxetan saltzen doguz, jateko tenpura bat preparatzen da eta gero frijitzen da. Zapore gozoa deuka eta oso perfumatua hoan. Oso arruntan da Mexikoako gastronomian, baina Marokon ere jaten da bien sopetan eta baita Grezian ere, osea da produkto gourmet bat, baina etxetan erraz preparableike. Eta kuiatxoarekin amaitzeko ikusiko dugu kuiatxo baby. Kuiatxo babyak oso txikia dira, 10-15 zentimetroko eta lorearekin batu behar dire. Produktu hau jatetxetan saltzen da, oso berezia da. Oin errukula lorea erakutsiko dutxuet. Errukula lorea baino lehen, ere indogu rukula landara, batu genduzan errukula eta beroarekin lorera igo zitzaizkigun. Aprobetxatzen dugu bere lorea eta jatetxentan eramaten doguz, bere platerak apaintzeko eta entxaladetan jateko. Goizez batu behar dire, eguzkia atera baino lehen. Segun batzen dira, oskailura sartu behar dira, oso ondo zikatuta, ze bestela txarto jartzen dira blister barruen. Rukulatik dena jan dezake, lorea deuka errukularen zaporea baino suabeagoa eta finagoa osori jaten da, eta horrela. Niretzat pipa zaporea deko. Eta oin, beste lore oso berezia erakutsiko dutzuet, borraja lorea, ze sabore oso berezia dauka. Borraja mota hau da loreak emoteko. Eta horregatik deuka kolore urdina. Edozein momentuan landatu aldezakezu. Ez deuka zaintza berezirik. Bai eukin behar da kontuz eurekin, ze borraja deuka iletsu bat oso urtikantea. Berarekin lan egiterakoan kontuan izan behar da. Borraja zukatzerakoan hartzen dozu lore guztia. Pistilotik heltzen dugu eta hemendik kentzen da eta ja lau listo jateko. Borraja lorea irina zaporea deko, beste batzuk esaten dabie ogi zaporea, osea deka zapore gozoa. Gordinik jaten dabe eta, bueno, ikusteko, osea super gozo da eta oso erraz jaten da. Bueno, Joseba, espero du gure produktuari buruz zer ikastea. Ni hemen geratzen naz Ibarra baserrian lan egiten eta animatzen zaituzte gure produktuak dastatzen. On egin eta ikusi arte, agur!